otsailaren bukaeraldea, arratsaldero, kostaldean, haizia jasotzen da. Horri esaten diote viento de cuaresma, erlijioaren oihartzun hori, guretzako halako zama handia daukan tarte hori, Garizumakoa, eientzako da udaberriaren deia. Laguntzarrekin elkartzen naiz beratan. Disko honek baduela harreman handia inguru horrekin, inguruarekin, natura dela eta ez dela, zeian haizea maiz agertzen dela. Bizitzako udan etxik gabeak. Disko honek badu zai egotearekin harreman handia. Bai nahi nuen jarrera bat, joera bat, atitude bat, horren bilan. Alaitasunez mintzo gara eguzkitan. Lan horrek zer ikusi handia du hain zuzen ere ez ekitearekin, ez apur bat utzi gauzak bere hortan, eta kantua buruan ibili kantatu. Garizumako haizea heldu da, areagotuz begien distira. Hasi nintzen musikazalea naizelako, ez beste arrazoi batzu, inongo arrazoengatik. Nire kasuan, dut uste, ikasten ari naizela, etengabe, ikasbide batian. Eta diskoak ikasbide horretan badira lezio bat bana. Bidez duen ere aurrera doa, hemen okerreko belaun aldikoka. Nietako guztiz gauza naturala, nik ez dut pensatzen inoiz. Orain egin behar dut gauza folk bat, orain egin behar dut gauza rock bat, ni buruan entzun nahi dudana gauzatzen ahalegintzen naiz, besterik ez. Etor biharkoa gaurkoa bezala, laguna laiak errona eta kresala. Zeure burua ikustuzunean bakarrik, urruti, beste kontestu batian, musikari asko gelduteke nahi, esperientzia hori. Baina zorabio horrek harreman handia du ateatzen danarekin, bakana delako, ezin delako errepikatu. Jainkoari esker elkarrekin gara, ona azten da baino lehenago txarra. Estatu Batuetan musikariek naiz abanguardia delako hortan ibili, badute ezaguera sakon bat herri musikari buruz, euren herri musikari buruz. Hoi da, bluesa, rhythm and bluesa, rocka, hoi da maite dudan beste gauza bat.